Kaixo, liburu hau argitaratu berri dugu orain, San Rokeetarako etxean dauka izena. Eta zeri buruzkoa, 1927 urteko maiatzean, Bilbotik, Santurtziko portutik Ingalaterrara bidali zituzten umei buruzkoa. Ume pila irten ziren Euskal Herritik, garai hartan Euskaditik atzerrira, Bilbo erori aurretik, Frantziara, Belgikara, Sobietar Batasunera, eta itsasontzi bakarra joan zen Ingalaterrara. Eta ni itsasontzi horretan oinarrituta, Habana izenekoan, dokumentazio lanari tiraka, azkenean novela idatzi dut. Esaten dute, 4.000 ume inguru, esaten dute, konfirmatuta dago dokumentazioan, 4.000 ume inguru izan ziren itsasontzi horretan, eta Ingalaterrara joan ziren, pentsatu 3 hilabeterako izango zela hango egonaldia, baina denborak aurrera joan ahala, gerrak okerrera egin zuen, Euskadi galdu zuten, eta azkenerako 4.000 ume horitatik batzuk hasi ziren itzultzen, eta esaten dute 250 bat ez zirela sekulan Euskadira itzuli. Orduan, ume horietako baten bizitzan oinarrituta, novela idatzi dut, eta hementxe aurkeztuko dugu literaturian.